Eta bueno, ba, gaurko azkenengo itzaldire heldu gara, diseinatzaileen mundutik eskala askorik aldenduko, baina bengoan ba, beste alor bat jorratuko dugu Mikel Antero artistarekin. Errealizadora, arte zuzendaria eta artista kontzeptuan nagusia, arte ederretan hasi zuen bere bidea Leioan, eta ondoren ba, Sintesis Eskolan zinearen txat eta bideojokoen txat, VDF Isa eta 3D Masterra burutu zuen. Irakaskuntzari heldu zion ostean, Sintesisen bertan, Kunsthallen eta Krea Navarran arte eta animazio irakasgai desberdinek ematiez arduratu da Mikel. Gaur egun, artista nagusi dugu Irungo Keplerians estudiosoan, horren ezagune ditzen Evil Nun, Ice Scream edo Mr. Meat proiektuak landuz. Un honetan baina joku barri segaz dabil, Glitchmer aurkeztu barri dabe Keplerians segaz batera, eta, bueno, ba, justo proiektu oneri buruz eta beste batxuri, beste batxuri inguruen, ba, hitz egingo duzku Mikelek. Orduan, ba, ongi etorri, Mikel. Técnico, venga. Zaila egitea, ez egitea, ez egitea. Igual onagas beragas inleke edo zuke nik egiteko aukeri edeko o... Ba, ez entzuten da, ez? No. Gutxi gea eta... Ba, perfecto. Bueno, ba, ikusten dezue... Keplerians... Espera, pixat adotu da, hori pixat mugitu da. Hau, hain behar. Bale, hain behar. Perfecto. Bueno... Pixka komentatzeko gu egia da estudio indi bat gara da, 17-18 bakarrikan, baina gaur egun badauzka gure, gure tarjeta eta gure, gure produktuak ja merkatuan. Baina ez du, neko, reba. Nortzu gara Keplerians eta nolako den gure, gure estudioa. Baina gara mozu edo zu modu da, gero proiektu da. Eh? Emon eurrera eta gara edo zu gara. Kostatzen zaio ez da? Beldurrezko eskin urru bideojokoen ekoizle eta publikatzea egitekera. Vale? Amazaz bertxona, Iruneko den, nio gertu harra naiz. Eta etxetik egiten dugu lan, landareari gura bota behar dugu honen ez dik. Azkotan ba, gure urte betetzeak ospatzeko ofizionara joten da, eta ia de paso, ba, landareari gura botatzen dugu baina bestela, bakoitz etxetik an, eta, bueno, deilean ikusten dugu bat, bat abestiaren nortegia, eta ez da gutxillo. Baina ez du? Gure jokoak, Ice Scream Hemingan, Mr. Meat, Horror Rule eta Ice Scream United, Witchcry bat eta bi, eta Hemingan, Anke Broker Bas. 6 milioi deskarga baino gehiago dauzkagu, 18 mobile joku egin ditugu, gure ekoizpena, eta gainera autopublikatuta. Bi multiplayer joku ditugu, hau ebiak. Kampero gamesek egin zituen, baina guk publikatu egin dituen. Gero lausaga ditugu, Hemingan, Mr. Meat, Ice Scream eta Angry King. Ice Scream ikusten duzue aurreko kapitulutik 8. Kapitulura. Azkeneko 8. Kapitulura horretan sartu ditzani arte nagusi da zala. Eta gero, Angry King publikatuta bakarrik handokagu, osea, beste pertsona batek desarrolatuta dago. Eta Hemingan and the Broken Mask, hau bai, hau Carlos Coronado desarrolatzailea egin zuen, zaino, zaino. Eta guk publikatuta. Maizu. Bale, pixkat ikusteko nondik nolakoak, ezakit gure joko jolostu ditu zuen. Baina pixkat ikusteko Ice Scream. Mails are open. It must have occurred when the security system was deactivated. Thank you.
Hala hori da, ni Kepleren sartu nintzanean egin garen azkenen jokoa, ez ezkin zortzi garen partea. Spoiler txiki da. Ba hori, dozkagu jarraitzaile pila bat, gehienak Escape Room terror kutsu oltakoa, eta dozkagu jende pila bat Errusian, Indian, Txinan jokalari pila bat. Gure komunitateak YouTube-en dauzkagu milioi baino gehiago jarraitzaile, TikTok-en 5.8 milioi, ikusten zuzen, zifra horiek. Eta gero Discord-en fanart pila egiten dituzte. Egia esan, Ice Cream saga oso ondo funtzionatu zuen, eta nisartu nintzen justu azkeneko kapituluan. Promesa txiki bat ekin. Urrengoa, pixka bat ilunago izango da, eta helduentzako, eta pixka bat heldugarriagoa, ez? Ez hain family friendly izaten dena. Hora pixkat, orkestuko izuet, garatu dugun lana, Glitchmer, gure proiektu berrian. Hori baino lehenago. Ja. Aizanos. Hasiera, arte zuzendaritzaren errealitatea. Lehenik eta behin, nola lantzen dugun hau. Guk estudio ditu ez dela, 16 pertsonak ea, baina arte departamentua 5 pertsona bakarren nera. Bi animatzaile, eta ni, bale? Gero, gure gaindako kreatibitate zuzendaria, Alex Camarero, eta bera da pixka bat proiektu guztien historia, pertsonaiak, lore guzti hori sortzen duena, ez da? Orduan, proiektu berri honetan, zer ikusten, proiektu berri honetan, nahi genuen da zan pixka bat, Ice Cream hori, pixka bat helduagoa bihurtu, beti gure nitxo horreta, ez? Da escape room antzeko joko bat, baina ba, beturrezkoa. Nahi bat duzu nintartean batera bat daukat. Bai, bota. bai, uste dut zera bat. Esan duzu Errusiako, Txinako eta Indiako jokalariak dauzkazuela, ez da? Zer hizkuntzatan jolasten dira? Gure jokoak inglesez ekoizten dira. Guztiak, bai, inglesez eta bakarrik inglesez. Guztiak ero subtituluak hizkuntza guztietan daude, euskaraz ez horrengoz. Baino, bai, bakarrikan ingelesez. Baina audio, eta hori azpitituloak, bai, intzpitituloak dela. Bai, hori da, bai. Eta, itzupenak egiteko agentziekin edo autonomekin kontaktatzen duzue? Agentzia batekin. Ez dakitzen den izena, baina dakit agentzia bat dara, zerbeti berelekin daude dola jaktorekin eta guzturi berelekin dute dena. Bai, hori da, osaten izuena, zuzendari kreatiboak, Alex Camarero, gaina gure enpresako CEO bat da, iru CEO daude, eta bera da, digamos, kreatiboa. Eta bera jartzen ditu beti, ba, kreatitaren pilare guztiak, eta gero arte zuzendariak, eta arte nagusiak, ba, zen gara pixka bat, gauzak, proposatzen. Kontzeptua ari eta arriutzi behar du, eta gure kontzeptu berria da, Totemon bat, bideojoko batetik atera da, Totemon jarri dugu Nintendok ez zehatzeko, atera eta gure realitatean dagoen guztia suntzitzera dator, ez, pixka bat, aperrapa. Hori da, berak lehenengoz botazuen ideia. Nori izango litzake joko bat, non Pokemon bat, ateratzen den bideojoko digital batetikan, errealitatera, eta guztiak akatu nahi gaitu. Bota, hau izan zen aurreneko kontzeptuak. Baina, klaro, zein da... Bueno, zein da, konzeptak baten, edo arte zuzendari baten, premisa nagusia. Ba, ez da inor baino beto marraztea, eta askotan ez da izaten galderak botatzea baino goza garrantzitsua horik. Eta gauzak argi eta garbi eduki behar dira, ez? Orduan, arte sorkuntzaren atalik garrantzitsuena niretzat da galderak egitea. Bale? Gu indi estudio gara, pertsona gutxi gara, eta produktziak oso motzak egiten ditugu, lauz pa bost hilabetekoak, honetan pixka bat guztu ondiagoa emango diogu, ze aurreneko esekin zortzi jokoak, ba, malgutasun bat ematen dugu, ba, produkzio pixka bat luzeago izateko, eta galdera mordoa sortzen ditu horrek, eta lead artist, eta afezuzen aritzak, galderak oso garbi izan behar ditu, nahiz eta gero bizualki bidek ireki. Hori logiko da, normalmente hori bat, zuzen gari kreatibo batek, idea bat dokanean, gero zuk hartu zuzenari bezala edo konzeptarki bezala proposamenak egiten dizkiozu eta bide asko egiten ditu horrek. Oso garrantzitsua da, galderek erantzutea, baina gero bide guzti horiek kontrolatzea. Bide asko ere
produkzio motzaterako ez errona. Arte zuzendari batek edo lider artist bat ez da konzept artist soila, proposamenak luzatu behar ditu beti, gehi diseinan gainetik jarrita. Osea, guretzat oso garrantzitsua da, dero jakin behar dugula, garrantzitsuena dela gehi diseina. Eta gero, guztia, betik, bale? Hori da garrantzitsuena, jokoak engagementa izan behar du, eta jolasteko divertigarria edo ziragarri izan behar du. Gero, polita baldin bada, hobe, baina polita baldin bada, baina gero jokoa ez da izuz erresaten, eta ez da divertigarria, ez duz ertarako gario. Orduan, ze galdera bota dizkiozu zuzendari kreatibo bati. Bera dator bere novelarekin, bere ideia guztiekin, eta zuk hori bisualki soluzioa erantzun eman behar diozu, ez? Orduan, ze targetea goaz? Betiko gure jokalariei irekiko dugu, eritxiko dugu, ze joko motaiko dugu? Betiko game designa erabiliko dugu, edo ze duz erraldatuko dugu? Kompetentziari, zaze kompetentzi dakoagu merkatuan gaur egun. Agian egiten badugu, ba, arrakasta asko duen joko baten zeuz erantzekoa, guk ez dugu arrakasta izango. Gero, ze tendentziak dira gaur egun funtzionatzen dutenak, ze plataformara goaz, betikotera, mobilera, edo PS-era, edo konsoletara. Askotan taktila baldin bada, edo konsola baldin bada, guztiz aldatzen da, esperientzia. Storytelling inan arramango dugu. Diferentziatzioa landuko dugu, edo originaltasunetik guaz edo erreferentzia erabiliko dugu. Gure kasu honetan adibidez, oso garbi da, ba, Pokemonen erreferentzia erabiliko dugula, gero gure historia kontatzeko. Erabili nahi dugu zeozer, en base, gure publikoak oso garbi eta oso argi ikustea, baina gero guk hortikan atenduko gara beldurrezko historia bat kontatzeko. Eta oso prototipitzen zitzaidan hori adibidez. Tamen ikusten dituzue. Zizango da, hartza, edo txoria, edo otxoa, edo igela, edo zer zizango da. Bueno, askotan, zuzendari kreatiboak ez dakit zehazki zer izango den, eta konzept artistak, hor, botatzen dizkio ideia guztiak, eta orduan, ja, hasi gaitezke pixko bat, jolasten. Noiz eta non gertatzen da. Ice Cream Soda guztia, 80. hamarkadan suertatzen da. Girisbel, proiektu berria da, eta pentsatu genuen, bueno, zuzendari kreatiboa izan zuen, polita izango litzatekeela pixka bat bizitoriak guztatzea. Zer gertatu litzake, eta hau gertatzen bada 10 urte beranduago eta gure pertsonaia baten iloba bat gertatzen bazaio, orduan berez gure unibertsoan geratzen da, baina bi hamarkada ezberdinetan. 80. hamarkada guztiok ezagutzen duzue oso modan jarri zen Stranger Things eta guzti horiekin, ja pixka triatuta, adibidez. Eta 80. hamarkadan, Gruntxa, Blockbusters, Nirvana, eta hori ere batzuk bizi izan dugu. Eta oso politik bizitzen egun, angertatzea. Orduan, nori izango litzake joko bat? Pokemon estiloko joko bat, 80. hamarkada, Super Nintendo antzeko, dekorazioak. Eta mendi hasten gara, mood frogak egiten. Level designa kontutan hartu gabe, ambientazio frogak. Nola, ilun izan behar du, muda atmosferikoki eraman behar dugu pixka bat iluntasunera, ze kolore erabiliko ditugun, ze balore erabiliko ditugun, ze plano ireki, itxi, oza, daude, gauza pila bat horretik ba, dezidintzeko, ez? Bale, gero, hau niretzako da oso garrantzitsua. Zer da konzept artist bat? Zergatik existitzen da konzept artistaren figura? Ondo marrazten duelako? O joso mahoa dalako? Ez. Ba, marraztuz edo zein teknik artistik erabiliz, produkzioan sartu gabe, ahalik eta bizarren behar dugun artea lortzeko. Osea, hau egin nahi badugu, iruden, bideojokoan ikusiko den bezala, ba, gure artista, irudeko artistak egin barra dute, hasiera-hasieratik bukaraino, ba, igual ideo eta behar dute. Nik hau egin nuen bilan egunetan. Orduan, bilan egunetan, konzept artist batek, egiten du ProBuilder erabiliz, direktamente level design hartzen du eta ematen dizu nondik norakoa pixka bat gero guzti hori lantzeko ja atiro etxosaten dena, ez? Beste askotan hemen dauden erabaki guztiak hartzen ez badituzu lehenago eta azkarrago produkzioa luzatzen da pire bat eta agian iristen da guztia biruden egitera, baina ez azuk nahi dezuna edo ez du txek egiten zuk behar dituzun gauza guztietan, ez? Orduan, mood konzeptak dira level designa kontutan hartu gabe,
Eta gero, ba, pro-builder bat ematen dizutenean Unity ja egin daia level design guztia gaina landuta eta erabilita eta probatuta, hemendik ona, bi egunetan eduki dezakezu, ba, ba, Photoshop erabilita, irude pixka bat, Painter pixka bat, bi egunetan, ba, ja oso oso erantzun tinkoa, arte zuzenariari ikusi dezan, desan, ba, hemendik ondo goaz, eta jasiko gara pixka guzti hau, fasika lantzen produzioan edo izenean. Gure proiektuak, baina horregatik ni oso pozik dago proiektuan egin, da arte zuzendaritza, baina hiru estilo ezberdin dikin. Beraz dira hiru arte zuzendaritza batean sartuta, tresen unu esaten dena, ez? Lehenik eta behin, sortu behar genuen, existitzen ez den, larogeikaren hamarkadako RPG Pokemoniko bat. Bale, sortu behar ditugu pertsonaiak, sortu behar ditugu propustiak, sortu behar ditugu marka, jokoa, eta guzti hori, ez? Hartu genituen referentzi pila bat, ikusi genuen Super Nintendo, Game Boy Advance, eta ze joku erabiltzen genituen guk txikian ginenean, ez nire nik erabili ditut pila bat referentzi Chrono Trigger eta Silicon Mana, nintzako dira RPG honenak. Eta landu genituen prop pila bat, gero guzti hori pixel artera eramateko. Orduan, lehen ikusi dituzute, bihokaren prop guztiak, pertsone guztiak diseinatuta, baina gero guztiak gauz guzti hauek, ekstrapolatu behar dira pixka pixela hizkuntzara. Zergatik, gure jokoan, pixela jokoa jolasten duzulako jokoaren errealitatean, eta gero joku hortzatik an, gauzak ateratzen dira errealitatera. Beraz, meta joku esperientzi hori ere badukagu gure jokoan, eta niretzeko hori oso oso garrantzitsua zen. Guzti honek, hasiera estorrak egin du gure egin designerrak. Digipenen ikasi zuen, eta pixel arta pila guztien zaio, beraz bera esan zuen, ez utziko ja zuen eri pixel arta egitea, eta berak egin zuen, joku guztia goetik bera. Nik asko eskertu nio. Bale? Eta ikusten dezue guzti hori. Hau da, hor zen. Azten zara, arkade batean joku horretara jolasten, eta gero joku horretatik gano, zakateratzen dira, errealitatera. Beraz, dozkagu, wow, bitch. Orduan, badaukagu jokoaren diseinua, badaukagu jokoa pixel art bezala landuta, orain, gozen pentsatzenan hori izango litzaken, larogeigarren markado Oklahoma hau gure jokoan. Pixka bat Ice Scream eta beste zagetatik an, iluna gure izan behar du, pixka bat helduagoa izan behar du, eta nik referentzi asko pasan izkia hona Alexia dibidez, San Rein miren laroita margarren amarkadoko pelikula duzti horietan, ez? John Carpenter eta beldurrezko pelikula ilun horietan. Proposamen bat egin nion, zergatik ez dugu bueltaska txiki bat ematen arte zuzendaritzari eta pro guzti hauek tekstura fotografikoa izan beharrean zergatik ez daude pintatuta. Orduan, gure errealitatea bideojokoan pintatuta daude teksturak, Spider-Versen bezala adibidez, baina gero dauzkagu RPG bideojoko bat, pixel ez eginda, eta nola ikusten da hori? Aztak eta nola ikusten den, bai, ikusten zen, baina elementu horiek gure errealitatean pixel tekstura mantentzen dute. Beraz, elementu horiek bideojokotik errealitatea datozen tekstura, harri hauek adibidez, gerturatzen zarenean, pixel blokez eginda daude. Bale? Guk boxel bat daukagu, guante batean, glitxat, bueno, gure lagun batek glitxatu du eta uzten digu pixka bat elementu horiek errealitatean ikusten. Beraz, dauzkagu, kapa horiek ez. Game designerako eta level designerako oso garrantzitsua da. Zu Oklahomatik oinezoaz eta papatean zehozerren kontra ematen zea, zehozer da horret ez ez ikusten, eta boxel horren bidez ikusi dezakezu. Horrek adibidez, level designerari, magia pila ematen dio. Ateak ireki ditzakezu, plataformak ikusi ditzakezu batean, pareta batek gelditu zaitzake, baina beste batetik boxel horren bidez ikusi ditzakezu beste leku bat pasatzeko, eta nire lan azan pixka bat, gauza guzti horiek, errealitate honetan, uztartzea, ez? Hori da pixka bat, bisualki, bideojokoak zer eskatzen zuen, zer aldatu nahi genuen, nondik norakoak, eta
eta pixka bat estetika horien nola landu nahi genuen, eta hiru arte zuzendaritza horiek batean nola jorratu genituen, ezta. Baina gure jokoetan, protagonista, pixo taldearra zabri izatea, baina protagonista beti da etxaila. Ez, egin lanen ba, monja demoniak hori, igaz eskriben gure ladero madarikatu hori, eta gizmerren Pokemon txoratu hau, ez, pixka bat. Da, bideojokoan tribua zaintzen duen hartz nagusia, zoratu egin da, edo zoratu egin diote hori, spoilerra da, eta gure mundura etortzen da, ba, denok, akabatzea. Orduan, arte zuzendaritza aldatu genuen, iluminazioa, atmosfera, balorea, romantzia batean aldatu genuen, helduago egin genuelako, ilunago egin genuelako, gainera, diskorren gure jarraitzaileak hori eskatzen zuten. Gurekin jolasten hasi zirenak 2018an, pixko bat onditu dira, eta zehozer beldurgarriagoa nahi dute. Orduan, duda pila bat ireki zitzaigun gure etxaila hau diseinatzeko. Aurreneko bozetoetatik azkeniko diseinuetara, propuesta aldaketa pila bat egin genituen. Baina oso garrantzitsua da esplikatzea estudio berriei artearen bidea ez dela zuzena. Ez da bideo batekoa eta ez da A-puntutik B-puntura, inoiz. Duda asko daude eta elementu asko daude kontutan hartzeko. Gu 17 gera enpresan eta bakoitzak gauza ezberdin bat nizuen. Batzuk zehozer errealagoa nahi zuten, hartz demoniako errealagoa, beste batzuk nahi zuten egurrezkoa izatea, beste batzuk nahi zuten zehozer pixka bat ikonografikoagoa izatea, edo marka gehiago edukitzea, eta beste batzuek adibidez ba, nahi zuten zehozer pixka bat ba, tribalagoa edo zehozer rolakoa. Orduan, egon ginen uste bila bete, propuestak botatzen eta denon artean bilerak egiten eta bakoitzak esaten genuen nahi genuena. Eta da pixka bat, egin nuen grafiko bat, errealismotik estilizatura, kartunera, apil gehiago edo creepyagoa. Ez? Apil, eguratzen duzu ez, apil edo gozoagoa dan ikusteko, edo pixka bat inkomodoagoa dan ikusteko, pixka bat kartunagoa dana edo realista dana. Eta egin genituen, diseinu egin falta dira, baina egin genituen diseinu pila bat. Eta azkenean, pixka bat gure jokoan ekosistemaren barruan mantentzeko, gure aukera izan zen, horrelako zer diseinatzea. Creepya da, baina nire dagoen ez dut egin, gustatzen zait, nire umeek honekin jolazten badute, zait, basiola egia esan, baina gero tratamendu bat eman dizan jokegu pixka bat iluntzeko diseinua. Orduan, duda asko zeuden, jendeak, ba, esko, jo, ez imaginatzen, baina bileretan, batek petxatzen zuen izan izuela errealista, eta beste bat esaten zuen ez, baina marka gehiago aldin bada, orain arte funtzionatu zaigu. Orduan, genotkan, pentsatzeko era, kompletamente ezberdinak ez. Eta hori oso interesante izan zen. Hurrengoa? Azkenean, lan guzti hori egin ondoren, ikusi genuen marka eduki batzuela, creepy izan batzuela, baina Pokemonen kutsu hori ere mantendu behartzuela, ez geha Dark Souls bat egiten ari, beraz oso errealista ere ez izan behar. Eta egin dezakegu horrelako zehozer, bueno, da bi bertsioak, hau ona eta hau txarra. Egin dezakegu honek hasien espiratu dugun Oklahoma horretan bezurra batean, bali uste iluminazio ondo lantzen badugu, baietz, ez? Funtzionatu dezakela. Hainik dator bigarren partea, esan dugu pixel art pertsonai propuziak erbitatera dutzen direnean pixel textura dukatela. Zergatik? Erratxago ezateko, ni jolazten egin izen bitartean, jakiteko zerren erreala eta zerretorri den errealitatea. Eta orduan hasi ginen pixka bat frogak egiten horitzen horitzaken diseinu hau garbi-garbi, errealitatea, maskaratzen horitzela, ez? Eta horitzen horitzaken maskara hau, densitate ezberdinak jorratu, landuz eta ikusiz, eta nola aukitzen zezaken tekstura bat, pixelizatuta,
Baina ez, Minecraften pixel zistrin hauekin dena dela superplano, eta ez dago inolako kromantziarik eta vibrantziarik. Eta orduan hasi ginen pixka bat, pentsatzen, ez dakit igual, ni oso duan ez dira, oso, bueno, baina mar viejo. Baina ez dakit goten zaten CGA eta PC-ak zeukaten, leno, sei korrez zeukaten. Eta egiten zuten trama hauek, oso kromantziak politarekin. Eta orduan hasi ginen pixka bat lantzen, nola lortu genezakeen substantzen, ba, pixel tekstura hori, baina vibrantzia interesgarri batekin, pattern interesgarri batekin, ez, degradado horiekin, pixka bat, da ikusten dut zelen, arroxak daude, moratuak daude, urdinak daude, eta pixka bat, hortikan aldentzeko. Bestela, zer hartatzen da? Norbaitik jorrazten badu joko honetara, eta teksturak, labaldin badira, esaten du, joder, rome karga, baina, mierda. Eta orduan, eraman nahi genuen pixel art hori modu artistiko bat batera, baina oraindik jarra, osea, mantenduz pixel artaren arima hori, ez? Gero egin genituen froga ezberdinak eta pentsatu genuen, jo, ze politizango litzaken, gure art hori, jake ez da ikusten boxelaren gertu baldin ez badago, osea, zuk ez ez ikusten, zuk entzun egiten duzu, boxelera urbiltzen da, eta ordu nestentza ikusten, berez, erdi transparentea da, eta gainera eduki ditzake pixel horiek erortzen bazizkio, ez, mateko elementu hori pixkat, ba, zira podrido, nago zer, ez, baradero rollo kiripi, eta hortikan, amatea, erabaki deno. Eta hori, hau da, azkenean, lortu genuena pixkat, dena batuz, gure Oklahomako estilizazio fondo hori, eta gure pertsona, hemen hobetu ikusten dira pixka bat, pattern horiek eta kolore ezberdintasun horiek eta guzti hori. Eta listo, alderarik? Artezunaria bakarrikan bat dago, Ah, bale. Iru estilo, artezunari bat, eta guri arte arloan gara daure Jaime eta Marina bi irudekoak, ni nago kontzen nagusi bezala zuzenari kreatibaren azpitik, eta gero bi animatzen dira daude, oza, bost pertsona gara. Ben ikusi duzun guztia, nik egintet. Ez daude esku asko. Igual, oza, eberdean zen jokuek, izugarrez barrakazti egi ez, Euskal Herriko Estudizien Arte Segurnik arrakazta handizena dekina, eko duz oso zenbakit egi ez, eta gara zer, Egiz edateko lat doako formatu ez, mugitko ratarako askotan, oso oso rakartarek zera da publiko zabal bat entzat, baina handa be, atzi egez beste sekretu edo beste saltza bat egon behar, ezta? Zuka aurkeztu duzu, ez, estetika eta estilo artistiko sartuta. Hori zelik egakoa, ez zuzen rekartarek esortzie zentzu horretan, edo jokalartzen horretik be, beste konzeptu behar duzula uste duzu. Egin genuen, bueno, egin nahi ezakit jolastu dezu, baina ezken zinean da, hori, Jump Scare bidez, pixka bat, escape room baten puzleak bukatzea. Eman zuten buelta txiki bat ez eskimekin, eta egin zituzten pertsonaiak dira lagume, eta lagume jolastu dezakezu gume bakoitzarekin joko ezberdinetan, eta aldatu zaitezke pertsonaiez, eta hori batu zuten. Eta orain beste gutazka bat eman nahi genion, eta ja hau ez da aizekin bezala. Hau ez da tipo bat zu persegitzen eta, bueno, denbora maten bat puzla tegingo dut, eta gero liatuko dut tipo bat berri ditorriko nahiz puzla bukatzera. Hau pixka bat narratiboa da, aurreneko pertsonan, eta dago level design eta game design handetik an, boxeloren asuntoa. Errealitatean, jokuko gauzak etorri dira, eta jokuko gauza horiekin, guk bideak blokeatuta desblokeatu ditzakegu, igo aitezke lekuetara ikusten baditugu, amplifikatu dezakegu seinalea, oza, gauza pila bat daude, eta egin nahi izan duguna da hori, ez? Ba, pixka bat, bisualki, level up bat egin,
baina gendizen antikan ere bai. Orduan, jokoak ez du eskimekin, ez dut esango ez zer ikusteko, baina pixka bat ez da reina da. Bai, mekanika ez berdinak ditu. Hori izango ditu, hori ikan demo bakarrik handa. Oso ona, esan duzu, irudia, bueno, bai, arta aukeratzeko zuri jeitzen ezberdinak zen duzatela. Orduan, nola aukeratzen duzu ideia bat? Nada, dozten duzu ezeoze, edazkenean nagusi bat dago eta zerretu, hau gustatzen zari. Jo, ba, ezberdin, osea, oso kurioso dali galdetzen zen, niretzako da dozik zaien estudio batean. Diktadore bat baldin badago, beste guztiak, ez dute ondo lan egingo. Baina baten batek ez badu dezitzen, jokoa ez da gertatuko. Zer, norbaitek produktuaren barruan gauzak sartu behar ditu. Artzaren inguruan, adibidez, beste arte guztia, hiru estilo ezberdinak hartzen zuzen ari eta batean azpian, hori, entre komillas, erraiz izan zen, ze preproduzio bat izan genuen, game designerrak, Alexek, kreatiba eta etanik. Eta hor, ba, referentzi pilotera bide genituen, konzept pilotera bide genituen, mood pilotera bide genituen, eta segituen ikusi genuen nondik norakoak, ez? Baina hartzaren asuntoa komplikatu egin zen, gure jokoetan joko asfaltzen duenak, zen finean, etxaila delako, alde batetik, eta beste alde batetik, nola estilo aldatzen ari zen, duda sortatu zen, eta etxailera aldatzen badugu, eta errealistagoa baldin bada. Eta orduan, nik uste, ba, zioen aldetikan, nahi zuten, ba, gure rock edo aizeskimeko etxaiaren antzekoa guai izatea, eta, adibidez, Jaimek, irudeko Jaime, nahi zuen zer errealista izatea, berriak nahi zuenako irude oso realista, eta azken zinean nik uste horri izan nintzen nintzara esan zuena, joe, baina zozer egin ezako kripea dana, baina beste txek guztiak aldu gabe. Eta azkeneko proposan hori nik egin duen, nik esan duen. Nik uste, txek guzti horiek egiten dituela diseinu honek, eta gainera oso erraiz saltzen da, eta gainera oso marka bezala erabili dezakegu, ez? Benetzat oso garrantzitsua zen, marka bezala saltzea ere bai diseinua. Osa, oso apil asko dukitzea jokalarien artean. Eta, basikamente, estudio batean, zuk egin behar duzuna da, ez bakarrekan idea presentatu, baizik eta egitea saldu. Eskotan pixka bat kostatzen da, baina mamazuzpikotxona geha, bakoitzak esperta iso zuzberdina doka, bideo zuzberdinatik handator, eta behak izan duen bezala ez duk esaten dut, logo bat jartzen diozu eta beste batek, batze berdea gustatzen da, bueno, bale, baina niri bai. Eta eskotan ez da bakarrik angozak erakustea bezik eta saltzea. Eta eskotan ba, espitz txiki bat jarri behar diozu, esan ez begira, konklusio hau egin dut horregatik, horregatik eta horregatik. Eta nik uste jokua horrela aldin bada, salduko horrela ondo, eta zitu logatuko gure lehenoko jokalariak, eta berriak irabaziko ditugula, honegatik, honegatik, eta honegatik. Eta joko honek egiten du horrela zergatiko, horregatik, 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 eta gure mantendu ezakegu horrela eta horrela. Eta nik uste dinamika, ez baldin badago dinamika bat didaktikoa, estudiaren barruan, gauzak izango ditzake desazte bat, ze ez dinateko ulertuko eta gauzak dezituko zian, diktadera bat bezala. Eta hori da, nik uste lortu behar ez dena, ez? Eta adibidez animatzaileek diseinu ikusten dute, zaten dute, jo, ba, diseinu hau animatzeko, eta jo, igotzen badiozu pixka bat, bizkarra, pixka bat poseako beto egiteko, jo, perfecto, eta orduan diseinu hori batzen diozu, ez? Eta nik uste izkuntza hori eta aplikazio hori eta didaktiko hori guztiz beharrezkoa da estudio batean. Baina guzti egiteko gehatz ezate zuen estudioan, horren atxetik egite zuten. Da, atxetik. Ez da bai horiek ez dira, esak izango atxetik ina. Ez dira. Eskotan igual hona zelkartzea, bera, gaur ezkartuko, ez ega mindik ateako, eta tegen gero, azkenean. Totalmente. Eta bat egiten produktu. Hori esatzen da produktuaren figura. Eta zu monde egin, bat imazkazu tarea guztiak egun ezkarrieta, gaurtik ezin du pasa. Beraz, gaur zer dako guztiko. Venga, bat, eskutxamos, a ber, saltzen dezun. Eta hor dia produktoreak esaten du, bai, nire gustatuko ditzen, eta ez ozak egitea, ez espezako, baina eske, horrela. Eta hori da, diseinatzaileen eta konzeptu artean pixka bat, maldizioa, ez?
zuk egiten duzu gauzak aire batera, baina eske igual biegun izan beharren bat bakarrikan daukazu, eta horrela da, eta azken finean gure kasuan produktu bat da, eta timing bat daukagu, eta askotan ezin diogu kariño hori edo maitasun hori eman diseinu hori. Gero etxean egiten ditugu horaz ekstak, baina inorrek ezin du jakin. Mire, esparrura eramaten, zuek nola egiten duzue, nola playtestinak, adibidez, hori, festivaletan egiten ditugu playtestinak, jakiten egon jendeak zer gustoko duen, zer ez duen gustoko, zuen kasuan zer egiten duzue, lantzen duzue bideojoko guztia eta gero, saltzen adibidez, aurtengo Indie Dev Day Barcelonan, ez da jarri genuen ere bai, eta han jarri genuen demo txiki bat, jendeak probatu dezan, eta bueno, zeukaten galdeketa haundi bat, eta egin zezaketen QR baten bidez edo guri bidali, gero ea bilo ondoren, eta egia esan, nik uste keplerian zen adibidez hori oso barneratuta daukatela. Feedback eskatzea, eta galdeketak luzatzea, eta jenderi entzutea, eta osea, oso asko pentsatzen dute jokalariaren gan, asko. Nik askotan nahiago dut gauzak egitea horrela da, eta gara ez bagoztara, kojones. Ez, baina bera idia galdetzaren